Balorazioa egin nahi dugu, zortzi emarren pasa ondoren, eta pixka bat zer aktuazioak egin ditugu, zer gertatu zen, ondorioak zein izan diren, eta gure iritzia horren inguruan. Horretan guztietan ondorioak ere kalteak eta baloratzeko gure estimazioak udalondasunetan milioi bat euro inguru gutxinez, hau ere, segurazki handitu dela ingo da, baina printzipioz momentu honetan milioi egin du, udalondasunetan bideak, bazterrak, kaleak, eta hori. Eta gero partikularretan eta egun diren kalteak eta eskatu ditugu udaltzaingoek pasazkiren garatek eta komertzioak eta eskatzen pixka bat estimazio bat eta horren inguruan kalkulatzen dugu gutxinez duten milioi bat izango litzake. Beraz, udal gobernuaren estimazioa esan dugu guztira 2.000-tik gora izango da bat. Informazio bulegora, informazioa eskatzera etorri diren pertsonak aseguru dutenak 6 bakarrik etorri dira, baina aseguru gabekoak 8. Aseguru gabeko pertsonak edo kaltetuak gu dakigunez edo gintzatzen honea etorri direnak 8 izan dudean nahiko dira pentsatzen dut batzuk kalte handia ez dutela eta itxengorko dugula Madrilen eta zer erabakiak hartzen duten eta zer ditu batko den. Baita ere gure izan behar gure bai, gauzak hobetu eta hobe egin daitezkela, ezta? Eta horretarako balorazioak egin ditu baita ere udal teknikariekin eta udaltzaingoekin beraiek ja nola ikusten zuten, zer hobetu behar da, eta nondik noa zen izan diren, kontutan hartu beharreko hurrengoetarako. Bata da, adibidez, eta lehen esan duduana da, agertza egoera lehenago aurretikan hiriako indarko behar dituzte zinenak, eta bisuak, eta denak hori. Eta honen inguruan gu 3 neurri hartu ditugu. Alde batetik, hori, esan duzela, teknikariekin eta beraien balorazio eta beraien iritzia eta nola izan beharko duen horrekuntza, gero Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatu diogu bilera hangainen dauden puntu beltzen gainean konponketa eta bidea eman bat ziola lehenbailen, bata da Malbarreka eta Malbarreka gure garrantzitsua dela, eta bestea lizentzia jokoa. Eta datorren egunetan, uolde kaltetutako merkatarien eta herritarrekin bilduko gara. Bere iritzia jasoko dugu, gure balorazioa ere egingo dugu, nun hobetu daiteke eta beraien iritzia ere bai jaso. Nun hobetu daiteke eta zer egin daiteken hurrengoetarako. Lehen bilera, merkatarekin izango da, bihar bertan, bazteroko areko dela txikian, arratsaldeko 7 eta 9. Eta datorren astean kale nagusia eta zineako bizilagunekin, Amakandida eta Lakando Kanopekin eta Landarenuko bizilagunekin. Beraz, lehenengoa ingo dugu komertzioekin eta gero bizilagunekin. Bueno, ezin dugu prentsaurreko hau bukatu, eskertza eman gabe, lan handia egon da, jende askoren aldetik, eta bata da udaltzaingoa lehenengo dintza eta alerta egoeran lehenengo momentuak egon zena eta beraia jasazioenean kotxeak ateratzen, karakatalizatzen eta eta lan handia egin dute. Udal teknikarietan gilei, asko petorretan gazta jaieguna zela eta gainera bidaiatzeko gora eta gaztanak eta alare hartan duzian voluntariokin batzuk eta betuzitzaien eta lana zaragarri zuten, antolatu ziren, eta gero astelenen ere eta ondorengo egunetan ez bakarrik publikoak eta
zuentzaileak, kanpo zuztenak eta gero balere zuntzaile dazkatzen balere guztiak lortu zuzten eta bere esperientzia eta gure herriaren esku jarri zuten, arrezako Gonzala eta Andoaingo gurutze gorriari, ikara zan, lehenengo muzikan, orduz eta oso ziren baitare herritarren laguntzen. Tolosaleko mankomunitateari eman dituen balebideatik direla konteinerrak eta gaina oso askar bere alakarri zituen, eskazeta bere alakarri zituen, jaso zikin ez ezkenak eta gero berzekarri, oso askar funtzionatu du. Eta baitare zineko azortu azolan izan diren onkontatu. Bere ala, igandean, astelenean, asteartean, aste osoan ikusi ditugu andoindarrak, bolondrez, bere kabuz eta bere lana eskaintzen eta behar laguntzen, ezta? Eta, merkatari eta herritarrei oroak erakutsi egitenagatik eta lan eta laguntza emateko baina honetan guztietan askotan informazioa eta laguntzeko behar da baita ere nola bizon gauza zer egin behar da, noren dugunetan eta balorazioak eta oso informazioa zen eta horretan baita ere esan dizuen ikastetariok egin zuten eskertu behar zuen egin zuten lana.